hizkuntza bat ez dela hitzekin egiten bakarrik. Hitzekin eta gorputzekin baizik. Belaun eta hanken gainean trostan eraman daitekela hitza. Dardara, arnaz estu eta izerri artean pasatu altzaiola elkarri eskutik eskura. Hizkuntza zerbait fisiko bihurtzeko ahalmena du korrikak. Gure AEIOU partikularra gorpuzteko. Eta hori behar du euskarak. Haragi bihurtzen diren hitzak. Euskarak behar du ezurdura bat, anatomia bat, arnaz aparatu eta nervio sistema bat. Behar du lepo bat, zeinen gainean segi aurrera. Malko eta listuz guztitzea behar du euskarak. Atzmarkaz zikintzea. Zikindu dezagun beraz euskara, loitu dezagun bizitzaz. Eta egin dezagun euskararekin hainbat inertziaren kontra. Hitzak ustu egin diren garai batean, bete ditzagun euskararen berbak harri eta herriz. Dena erosi eta saldu omen daiteken garaian, erakutsi dezagun zein merkea den gure hizkuntza. Debalde hartzen dugu herriaren ahotik eta debalde ematen diogu herriaren belarriari. Individualismoa indartuz doan garaian egin dezagun euskara kolektibo bat denon artean eta denona. Gerren sasoian lehen etzi dezagun beti hitza. Influencer eta youtuberren aroan izan ditzagun guk bestelako jainko txiki inspiratzaileak. Euskararen pronostikoa gugan dagoela gogorarazi zigun Pello Zabala adibidez. Edo euskaraz apaltasun eta garrotasun hitzak bateragarriak direla erakutsi zigun Jon Mari Torrealdai. Edo euskara ez dela zaila, euskara naia dela erakutsi ziguten Elbira Zipitria, Julena Azpeitia edo Izaskun Arrue bezalako andereñoak. Etiketen garaian, ahaztu ditzagun behingoz, euskaldun berri eta zaharrak. Iraultza honetan, lasterketa honetan, denok garelako euskaldun berri. Hizkuntza bat egunero hasten delako, egunero berritzen delako. Hizkuntza bat ez delako jaiotzen, egin egiten delako. Sinistu dezagun, euskara, ez dela daukagun zerbait, garen zerbait baizik. Eta atera dezagun gure eztarrietatik Mauriziaren irrintzi baten indarraz.